Lander, zergatik da garrantzizkoa zure bizitzan Oreretako kale hau? Bueno, nire ama hementxe bizi izan zen, etxe horretan, Orgoian, kontrarioa izeneko novelan kontatzen dituen hemengo pasaizoak. Gero gainera nire familiak hemengo taberna hauek izuen, Paraiso taberna, eta gainera hemen dago Gaspar, hemen zegoen Gaspar taberna, agertzen zana, nik uste nire liburu guztietan agertzen dela momenturen batean Gaspar taberna. Bereziki esango nuke kontrarioan agertu zala, baina liburu guztietan eta feizen ere agertzen da. Hor pasa izan genituen gure nerabetzaroko momentu asko eta asko, hor eduki izan genituen gure sexu harremanak, hor drogatu izan ginen, mozkortu ginen, xakean aritu ginen, konspiatu genuen politikoki, irakurri genituen liburuak, idatzi genituen poemak, denetik egin genuen taberna horretan. Konta iguzu zure txikitako oroitzapen bat. Ba, begira, kontatuko dizut, guk etxean ez genukan telefonorik, eta orduan lagunek eta etxea deitu behar gintuztenean, deitzen zioten bizilagunari. Eta gure bizilagunak zaukan 51-23-24 telefonoa. 943 gabe, garai hartan. Eta orduan, nobete deitzen zigunean, beha atentzen zen etxetik, etotzen zen gurera, deitzen zigun txirrina, eta esaten zigun, ez dakit nor, Lander telefonora, zonago deitzen bere etxera, sartzen zen bere etxera, eta hartzen den telefonoa, hitz egiteko lagunarekin, edo dena erakoarekin. Eta da oso oroitzapen kutxuna, bizilaguna hor dagolako, ez? Auzoa, ez? Auzoaren ideia hori, ez? Elkar babestu eta laguntzen duen personaje hori ez dara zure familiakoa, baina zure familiakoa balitz bezen garrantzia handia daukana, eta behar bada gaur egun ez dagoena, bizkak galeran dagoen figura bat edo, ez? Ez dakit nola den, nik endaian sentitzen duena da, bizilaguna dela itzaki arroz bat. Eta bueno, uste den horitzea gure auzoa nola zen. Garai hartako ume hori, mutiko hori, zerekin amesten zuen? Ni mutikotan amesten nuen txirrindularia izan eta Frantziako turra irabaztearekin. Hori zen nera ametsa. Ez nuen bete. Ibili nintzen biziletan, nire semea giltzen da orain biziletan, talde batean, eta ezer, hori zen nire ametsa. Gero egia da oso gaztetan bisitatu genuela Arnaga museoa, han bizi izan zen idazle oso ospetsu bat, idatzi zuena Ziranoren historia, eta nire gogoratzen dut bere idazmaila ikusi nuen egun horretan bertan erabaki nuela idazlea izan denuela. Bere idazle maila ikusi, bere idaz maila ikusi eta egurra ukitu eta pentsatzea hor egontzale idazlea bere testuak idazten, horrek sortu zian zirrarak eraman ninduen ofizio hau mitifikatzera edo. Argazkilaria ere bazara, eta hain justu eleberri honetako argazkia zeurea da, eta zeuk erabaki duzu jartzea. Bixatik justu da, ni argazkia egiten hasi nintzen oso goiza. Ama bostutekin hasi nintzen argazkiak egiten, errebelatzen, eta prozesu kimiko guztian ni egiten hasi nintzen oso gaztetan. Eta ni beti biltzen nintzen ere argazki kamararekin, zela praktika markago kamara bat, eta toki guztietara eramaten nuen, eta urte hortan, kuarriakoa jo ginen Okeilegi baserrira, Goizu eta Taiatzun artean dagoen baserri batera. Eta nik egin dituen argazki guztiak, karrete horretakoak, salbu eta hau. Ze horretan ni agertzen naiz. Beraz, beste norbaitek egin bari izan zuen. Eta ni izan nintzen zuzendari artistikoa. Nik esan nuen, jarriko gara horrela, eta horrela nekatuko dute Borja, nera naia hartuko du gainean, eta zue batera argazkia hortik. Zuzendaritza artistikoa nire gain egon zen. Argazkia berez, nik ez nuen egin, eta nera naia bizkiak zigorrek esaten du berak egin zuela. Ez dakit berak egin zuen, baina behar bada, berea da. C'est mieux quand je dis vous ou tu. Pareil. Abut de Suflan filmatu zen lehen aldiz elkarrizketa bat kamera pertsonaien atzean ipinita esan du Tomasek.
baten batek baldaki zergatik. Xabier Ugarte liburu honetako pertsonaia, Bartzelona iristen denean hasten da eleberria, zinemagintza ikastera dijoa, herritik hiri handira joan da ara edo ihes egin du. Galdera hona da, joaten garenean noraino egiten dugu ihes, ez? Behar bada, bizitzan olako aldaketak egiten ditugunean, ze komponente da mugitzeagatik edo ihes egitea, ez? Xabiren kasuan, nik uste ihes egitea komponente handia dela, ehuneko handia dela, joate hortan. Bai, badauka gogoa mundu berri bat deskubritzeko eta mundu berri horretan gauzak egiteko, mundu berri horretan behar bada bere burua bilatzeko, baina nera berean badauka premia bat uzten duen mundua atzean uzteko, eta uzten duen mundu horretako hainbat personaje atzean uzteko. Baina Bartzelonara iritsi berritan motxila lapurtu egiten diote eta salaketa jarri behar du poliziaren aurrean. Hori da. Hor niretzako estena, hasierako estena horretan dagoena da, nola esaten da, liburuan gertatuko denaren zera bat, ez? Zeren eta hiriak hasieratik esaten dio, zure asmoa baldin bazen ihes egitea jakizu, ez? Kadhafizen poema hartan esaten zen bezala, ez? Hirira baldin bazatoz, arazoak zurekin ekarriko dituzula. Eta berehala gainera poliziaren aurrera joan behar izatea salaketa jartzea horrek ere badauka zerikusia gero liburuan etorriko den horrekin, ez? Berak nahi du Euskal Herria eta Euskal Herriko gatazka politikoa nahi du atzean utzi eta nahi du distantzia fisiko bat sortu horrekiko, baina ja libura hasieratik abisatzen da hori ez dela erresa izango. Gero egia da, berbada, irakurleak hori irakurtzen duenan ez duela irakurketa hori egiten, ez da? Derrigor, ez? Eta bien amaiera iritsita, aurrera itzulita, azaltzen direla elementu horiek argiago, baina bai, hor dago. Esan dezun bezala, eleberria irakurlea konturatuko da ze eragina izan duen Xabierren bizitzan gatazkak eta haurtzarotik ezagutu izan duelako eta baita galere eta hori azaldu zenuen eleberri honen aurreko den Gerra Txikian. Bai aurreko liburuan eta liburu honetan dagoen gogoeta handienetako bat da noraino jaiotzea toki zehaz batean, herri zehaz batean, eta familia zehaz batean nola markatzen zaituen bizitza guztian, ez? Nik sentitzen dut, nik 26 urtea dauzkat, eta sentitzen dut, ez duela nire burua ereiki, neuk, ez? Nire nortasunaren eta nire bizitzaren parte handi bat emana etorri zaidala, ez? Horan, bai Gerra Txikian eta bai Faith nobeletan kontatzen dudana, aletzen dudana da hori nola gertatzen da, ze mekanismo ematen diren bizitzan nor bere patuari lotua egon da egin, ez? Gerra Txikian aurra askoz ere biktimagoa da, askoz ere errugabeagoa da, dena etorrita ezinbestan etortzen zailako aurrari, eta Faith nobelan behar bada berrikuntza edo interesgarriagoa dena da, nola, badago nola ere gure baitan ideia tatxeriano hori, ez da, meritokraziaren ideia, ez? Gure eskuetan dagoela zer egingo dugun gure bizitzarekin, ez? Eta Faithek kontatzen duena da, ez dela horren beste horrela, bai? Egin ditzakegu gauzak. Eta ezin dugu esan, patua hor dagoenez, hoberena dela besoa gurutzatuta gelditzea etxean, ez? Horretik Xabi, bauda Bartzelonara. Baina, noraino gara aske, ez? Noraino izango gara libre erabakiak hartzeko bizitzan, ez? Eta aipatu ditugun bi giro edo bi errealitate hauekin, Bartzelonara joatea artea ikastera, zinemagintza ikastera, edo ezagutu izan duen gatazkaren giro horrek, oso ondo biltzen dira liburuaren izenburuaren esanahiarekin, ez? FDA, Faith edo elemento kimikoa bestetik edo zinema.
Ba, niretzako artea, ez da, literatura, edo argazkilaritza, edo zinema. Liburu honetan importantea dira oso kontrapunto ona direlako errealitatearekiko, ez? Zinema areto batean sartzen garenean, ez? Dauzkagunean 8 urte, eta sartzen garenean areto batean, ikusten dugunean Indiana Jones, ikusten dugunean Superman, sartzen gara burbuila batean non dena posible den. Eta fikzioak erakusten diguna bizitzan da hori. Da dena posible dela, ez? Ze ez da posible bizitzan, ez? Eta horrek badauka efekto, ez da egit, lasaigarri bat, ez? Gugan. Sartzen gara zineman murgiltzen gara liburu batean eta ez dakit, besteen bizitzak observatzen ditugu, ulertzen ditugu, baina besteen bizitzak dira. Eta niretzako arteak beti izan du hori, beti izan da babes bat. Beti izan da, beste mundu paralelo bat, ez? Eta orduan, Xabi Ugarteren bizitzan oso importantea da errealitatea oso gordin agertzen zaiolako, ez? Eta fedearen ideiak badoka zerikusia horrekin, ez? Ze azkenean, fedea eta fikzioa niretzako oso lotuta dauden ideia dira, ez? Fedea zer da, ez baldin bada fikzio bat, ez? Zer da fede kristau bat ez baldin bada fikzio handi baten errepresentazioa, ez? Eta, izenbura horri dator, badaude arrazoi gehiago, liburaren barruan, eta gainera, niri beldur pixkat ematen zian baita ere, zen ni oso ateoa naiz. Eta holako izenburu bat, kontraesankorra da, ez? Ni bezalako norbaitekin, baina, gero libura irakurritan ikusten ulertzen dela, eta salbu gelditzen izela ideia hortaz. Xabierrek eleberrian esaten du, ez ote dagoen bere bizitza hala edo nola lotuta poliziari. Bai, azkenean zapalduaren bizitza ezinbestean poliziai lotuta dago, ez? Polizia gura bezalako herri batean ez da bat ere, delituari lotutako polizia bat, administratiboa, erakunde bat non joaten zaren lapurtu zaituzelako salaketa bat jartzea, ez? Erakunde zuri plano garden bat. Polizia da erakunde bat, erramienta politiko gisa erabiltzen dena sistematikoki. Eta tokatzen baldin bat zaizu, poliziaren parean egotea, egon zaitez seguro, izango duzula luzez, eta izango duzula modu nekaezin batean atzean bere presentziarekin, ez? Batzuetan distantzia oso laburrean, eta beste batzuetan pixkat urrutiago, beti hor. Eta, nik hori badakit, zoritxarrez zer dan, eta gogoan haukan, nik uste liburu hau badala, nolabait ere kontu kitatze bat, indar polizialekin. Nik uste nire literatura oso kutsatuta dagoela, ez da, indar polizialen presentziagatik. Eta bada nolabait ere gai bat ni fastinatzen, niluratzen eta beldurtzen dagoena. Eta era berean giro horretatik atera nahi hori lehen esan dezun bezala, ez? Zinema ikasi nahi du, esaten du berak bere hitzetan zinema dela gehien molatzen diona, eta literatura. Bai, hori azkenean fantasiara ihes egin nahi duzu, ez? Tokatzen zaizunean horrelako gertakari traumatikoak pairatzea, zure desiorik handina da fantasiaren mundura salto egitea, ez da? Bui alenen pelikula non personajea sartzen den pantailan, ez? Eta zerbait horrela da, ez? Azkenean fikzioan sartzea hori da, ez? Pantailan sartzea, nahiz eta izan epe jakin batean, ez? Eta bai, Xabik bera dauka inuzentzia puntu bat, eta pentsatzen du sormenak, bizitza artistiko eta bohemio bat, ez? Picasso eta Duchamp eta hauen antza eukitzeak libratuko diola errealitatearen gordinaz.
Eta saiatzen da patuari iskin egiten, baina behin eta berriz jartzen zaizkio bidean dela polizia edo IES-ean dabiltzan lagunak edo autobus bati isu eman zioten gazte haiek. Edo epaileak, edo, ez? Bai. Errealitatea behin eta berriz agertzen zaio esateko bizitza, ez? Gatazka politiko baten testuinguru sozial politikoan askoz ere konplikatuago dela eta batez ere bizitzak zuretzako dauzkala gauza asko pentsatuta, ez, aldez aurretik. Eta hori da nobelaren alde, ez da ez, motorra edo ardatza edo, ez, noraino etortzen zarenean mundu honetara bizitzak esaten duen. Bueno, zuretzako daukagu menu bat, eta orduan, bueno, zuk pentsatuko duzu menu hortaz aparte daudela gauza batzuk eta behar bada gauza batzuk egongoia, baina menua izango da hau. Eta horretako zerikusia, ez dauka zerikusia bakarrik gatazka politikoarekin, dauka zerikusia arrazarekin, ez? Ez da berdina jaiotza txuri edo beltz, dauka zerikusia generoarekin, ez? Azken urte hauetan ondo ikusten eta ikasten ari garen bezala feminismoari esker, eta dauka zerikusia aberrigintzarekin, ez? Jaio balin bazea herrialde libre eta soberano batean, edo jaio balin bazea herrialde ukatu eta zabaldu batean, ez? Horrelako testuinguru batean, ukiko duzu menu bat askoz ere mugatuago eta ezingo duzu ihes egin. Denbora asko joan da eta egoera aldatu eginda. Zer ikusten duzu egun zure inguruan, gai honi buruz? Bueno, ikusten dutena da, ez da egitez, nire ninek daukatela orban itxura handiagoa. Hori sentitzen dut, ez? Eta behar bada, banaizela gai begiratzeko iraganari beste argitasun batekin, beste instantzia batekin. Nik liburu hau idaztean negar pixka bat egin dut. Gerra txikia idatzi nuenean, negar gehiago egin nuen. Eta ez da egitez, nire baitan badago, ez? Badago gertakari traumatikoak gutzitako, ez da egit, ubera bat, edo arrasto bat, pixua daukana, nire nortasunan hor txiriko duta dagoena, baina sentitzen dut, ez da egitez, urrutiago daudela. Baina ez da sentitzen ez daudenik hor. Hor daude, min horiek. Nik uste jendarrean ere badagoela min hori, ez? Esango nuke, Xabi Ugarte dala niago nire izena bainoan. Xabi Ugarte da umea, behar badan ere baitan dagoen Landergarro autentikoena, eta jendeak ezagutzen duen Landergarro da ezinbestean bizitzan aurrera egiteko maskarak jarri behar izan dituen Landergarro. Esate baterako, netzako gauza bat oso garrantzitsua da, Xabi Ugarte dela asko zein lotxatiagoa nire izena baino. Eta nik askotan esaten dut jendeari ni oso lotxatia nahi zela, eta jendeak ez ditxin izten. Esaten dudanean ni oso lotxatia nahi, jendeak esaten dut, baizea, zuz izango zea, ez? Eta esango nuke berez ni nahi zela Xabi bezain lotxatia eta agertzen nahi zela Lander bezain lotxagabea. Adibidea jartzeagatik, baina, bueno, ematen da fenomeno hori, ez? Xabi Ugarte dela ni maskarari gabe. Zentzu horretan esango zenuke liburua terapeutikoa izan dela? Niretzako idaztea terapeutikoa da eguneko egun. Horretxetan nahi nahiz irakurtzen Rafael Txirbesen memoriak eta momentu batean beak esaten du idaztea dela etengabe setioan dabilzkion galdere irantzuteko modu bat, ez? Eta oso ondo lotzen da hori, bere momentuan Xabier Montoyari entzunion beste ideia batekin, zala idazleak ez duela gai aukeratzen, gaiak aukeratzen duela idazlea, ez? Eta nire kasuan argitagarri horrela dela sentitzen dut. Gaiak hor dauzkat, etortzen zaizkit trumilka galdera moduan, eta galdera horiei erantzuteko modua da liburu idaztea, orduan. Nik ez dut kontemplatzen terapeutikoa ez den idazteko modu bat. Zure erzetaraino joan behar izan duzu idazteko? Bai, beti.
beti. Osa, nik idazten detenean, juten naiz sakoneraino, eta saiatzen naiz, han sakonean dagoen hori eskabatzen, eta hortik ateratzen libururako materiala. Zerbaitek piztu zizun liburu hau idazteko gogoa? Zerbaitek? Ez esango nuke, liburu hau betianik bultaka izan duan liburua dela. 87tik bultaka izan duan liburua dela, ez? Eta behar bada aurreko liburu guztiak izan dira distrakzioarik eta bat liburu idazteko. Hau da, nire liburua handia dela badakit, ez tamainagatik bakarrik, nahiko liburu lodia atera zait, baina kontatzen dudan pasarte traumatikoetako bat, dalako nire bizitzako pasarte traumatiko importanteena, ez? Eta orduan, ez zait iruditzen hori baina importanteagoa ezer egongoen nire bizitzan, ez? Bueno, gero etorriko da, ez? Gertuko jendearen heriotza, eta bar, ez? Eta hori oso mingarri izango da, baina hori, nolabait ere, bizitzak naturalki dakarkizun gauza bada, ez? Eta bizitza guztia ematen duzu horretarako prestatzen. Baina liburan agertzen den horretarako ez nuen libura prestatua. Eta orduan, iruditzen zait hau dela nire liburua eta zentzu hortan bai, gertakarietan alik eta sakonen bilatu behar izan duela idazteko. Badago liburu honetan pertsonaia bat, zentrala dena Xabierren bizitzan adiskidea da, eta hasieratik dago, eta txirikordatzen da liburu osoan, eduki guztian iaia, emakumezkoa da, indarra handikoa, nortasuna handikoa, Ana Arriaga du izena, bera. Ana Arriaga da, liburuan behar bada zailena, sortzeko zailena izan den personajea. Personaje guztia daukate beren mekanika eta beren logika erekitzen dituzunean, naiz eta personajea errealitatetik ekartzen dezun, liburuan agertzen diren sekuentzia guztiak azkenean, sekuentzia guztiak gezurra dira. Baita ere esaten dugunean, liburu bat autobiografikoa dela edo niaren literatura egiten dugula, ezin dugu ahaztu kontakizun badela, alegia artefakto badela, ez? Programa honen izenak oso ondo adierazten duen bezala, eta zentzu horretan tokatzen zizula dena eraikitzea, ez? Eta Anaren personajea da behar bada personaje honenetakoa, liburukoa, dalako personaje harrigarriena, ez? Dalako personaje bat harritzen zaituena. Eta bueno, nire nortasunetik urrutien dagoen personajeetako bat izan da, niretzako eraikitzea oso zaila izan da, eta beraz, idazten ari nintzenean, gehien sufritzen dituen momentuak horiek ziren, Ana sortzeko momentuak. Baina oso personaje maitatua da, eta oso harro nago, personaje horrekin pasa izanaz nire bizitzako parte handi bat, eta liburuan daukan tokia izateaz. Has gaitezke berriro, hori da liburu honen hasieran dagoen aipuetako bat, zer erantzungo zeniokezuk horri? Hori atxagak egiten zuen galderatzen, ezen bat bidera hasi gaitezken zerotik, ez? Gariren ahotsean. Nik uste oso galdera polita dela, oso galdera, ezagit, filosofikoa eta abstraktua da, baina esango nuke egunero hasi gaitezkela zerotik. Eta hor bat zegoen Bertrand Tavernieren pelikula bat, ez? Nola, hoy empieza todo, sakomaz oso du izala, eta horri egiten zion aipamena, ez da? Egunero, hasten gara izan ere, ez, zerotik. Egunero hasten gara, eta nik uste baiet, askotan hasi gaitezkela zerotik.